Kaixo guztioi, gure lehenengo gonbidatua Camino Etxague da, Gana Atletismo elkartetik dator eta pixkat elkarte honi buruz hitz egitera dator eta balantze pixka bat egitera ere. Kaixo, Camino, zer moduz? Bai, ongi, kaixo, zeu bai ere. Ja, pixkat ere gogokin elkarrizketa egiteko? Bai, batez ere orain dela 2 urte, uste dut garai honetan ere, taldeko 3 atleta egon ginelako hemen, eta 2 urte pasata berriz ere hemen gaude, pixka bat taldeari buruz hitz egiteko. Hasiera baten, igual jendeak ere ezagutzeko pixka bat, konta iguzu, zertan datza atletismo elkartea, nortzuk zarete, konta iguzu? Gu Gana, atletismo taldea gara. Gana taldea hemen Iruñan, Nafarroan, orain dela 6 urte sortu zen, beraz, nahiko talde berria bada. Eta, esan behar da, urte hauetan, atleten partaidetza hirukoiztu edo laukoiztu dela. Hasi zenean, 50 atleta inguru parte hartzen zuten, osatzen zuten taldea, eta gaur egun 200 baino gehiago atleta gaude. Adin guztietakoak. Azizarete beraz. Bai, handitu gara nahikotxo. Bai, ongi, oso pozik gaude. Eta nola sortu zen proiektu honen iniziatiba? Taldeak sortu zuten atleta ohi batzuk, adineko eta izen ospetsuko atleta batzuk, entrenatzaile batzuk, eta gogoa zuten, taldea berri bat sortzeko, eta hala hasi zen, hori batez ere entrenatzaile eta atleta batzuen eskutik. Eta zuen helburu nagusia talde bezala suposatzen dut dela kirola sustatzea, baina adin guztietan tartean aritzen zarete edo? Bai, noski, atletismo taldea den heinean, txapelketetan parte hartzea noski, atletismo kirola edatzea noski, eta edatzea adin guztietako pertsonei. Klubak badu atletismo eskola, txikiek parte hartzen dute, hasten dira 7-8 urte izan da, eta gero kategoria guztietako atletak badaude, veterano izan arte, 7 urtetik 62 urte arteko atletak bagaude, bai. Margen zabala daukazute orduan. Bai, nik uste dut, Gana atletismo taldeko ezaugarririk ez dakit nagusiena, baina ezaugarri oso importantea horixe bada. Txikiak badaude, beste taldeetan bezala, eta horretaz aparte, txiki askoren gurasoak ere hor gaudela entrenatzen. Ordan bada modu bat, inkluso konziliazioa bermatzeko edo sustatzeko, txikiak entrenatzen ari diren bitartean, seme-alabak entrenatzen ari diren bitartean, gurasoek ere aukera dute hor bertan atletismo egiteko gustokoa baduzu noski, eta atleta sentitzen bazara noski. Eta horregatik hori txikiak, ertainak, veteranoak eta oso veteranoak bagaude. Eta nik uste dut hori dela ezaugarririk oso esanguratsua. Azkenean familia handi bat osatzen duzute elkarrekin. Bai, egia da, naiz eta 200, esan dudan bezala 200 baino gehiago atletak izan, nik esango nuke kutsua oso etxekoa dela, oso familiarra nola baita esateko. Elkar ezagutzen dugu, txikiak norbera bere etxetik badator eta txikiak ez ditugu hainbeste ezagutzen, baina ja adin batetik gora ezaguna gara. Eta giroa oso atsegina bada. Bai, ez dago kanpotar, ez dakit, fitxaje nola baita esateko, kanpoko fitxajeak ez denok hemengoa gara. Eta non entrenatzen duzute normalean? Leku finko bat daukazute edo erabiltzen duzute beste motatako instalazioak? Normalki Larrabiden. Larrabide bada Iruñeko atletismo polikiroldegia eta han elkartzen gara. Egia da, han entrenatzen dugu Nafarroako edo Iruñeko talde gehienak edo denak, ordan jende pila. Baina, ordu tegi ezberdinetan, saiatzen gara sailkatzen entrenamenduak eta Larrabiden entrenatzen dugu, bai. Eta pertsonaren bat egintza baldin badauka izena emateko zuen kirol taldean, zer egin beharko luke? Larrabidera hurbildu,
eta entrenatzaileen batetaz galdetu. Txikia bada, eskolako arduraduna Luisma da, orduan, adin txikiko atleta edo, mutil edo neska bada, Luismaz galdetzen aldu, edo bestela, Iban, Gordo, edo zein entrenatzaile, edo Feliz, adin gehiago baldin badu, Feliz ere bada taldeko entrenatzailea. Orduan, larrabidera hurbildu, eta gogoa duela atletismon hasteko edo probatzeko, eta ganan hor gaudela, atenditzeko. Esan duzun bezala, ja baramatzute pare bat urte lanean, Nafarroan, zer motatako balantzea egingo zenukete azken urte hauei buruzkoa? Nahiko ongi. 6 urte daramatzagu talde bezala, urte hauetan esan bezala, gero eta atleta gehiago bagaude, eta esan, talde bezala, nahiko finko gaudela adierazteko edo ikusteko, pasa den urtean nazio mailako kluben arteko bigarren mailako txapelketan parte hartu genuen, eta hori da, esaten den bezala, bigarren mailako kluben arteko ligan, Durangon izan zen, primeran, zoragarri, lehenengo aldia, denok oso pozik, oso giro ona, eta hori lorpen handia da. Hori batetik, bestetik ere veterano kategorian emakume taldeak parte hartu zuen estatu mailako gorengo txapelketan ere, 5. gelditu ginen, hori oso lorpen ona bada. Eta baita, esan behar da, pasaden urtean Gana taldeari Nafarroako atletismo klub hoberenaren ospakizuna edo... Saria? Bai, saria eman zioten, bai. Sarionak. Bai, horregatik, azken urte hauetan, oso emaitza onak lortzen ari dira. Eta batez ere, hori, nik esango nuke beti ere giro onean. Azkenean, lehiaketetara juteko prestakuntza egiten duzute ikotasunean, edo lehiaketetara aurkezten zarete pixkat ere zuen markak ikusteko edo erronka bezala? Ez, entrenamendua bada eta prestakuntza bada. Orain iraialdean garaia hasten da, eta suposatzen da forman edo markariko berena udaberri aldean, maiatzaldean hasten direla ateratzen, eta parte hartzeko prestakuntza behar da. Gainera, parte hartzea nolabait ez da, hainbat txapelketetan, ez da borondadrezko parte hartzea, baizik eta parte hartzeko eskatzen dizuten marka edo puntuazioa lortu behar izan duzu. Horrek suposatzen du aldez aurretik hori lortzeko prestakuntza behar dela. Eta gero, txapelketetan, marka hoberena ateratzen bada, are beto. Orain pixkat ere kurtsoa martxan dagoela, zer motatako eskaintza daukazute kirol taldean? Eskaintza bada betikoa, norberak izena ematen du, hor gaudenok parte hartzen dugu, eta hasten gara gure prestakuntzan norbera bere espezialidadean. Atletismo, batzuk agian atletismo hitza esaten duzunean burura etortzen zaie, korrika egitea dela ez. Batzutan esaten zu, entrenatzera eta zer, atletismo, ni edo nork esaten badu eta jendeak pentsatzen du korrika egitea dela. Atletismo kirola asko zabalagoa da, espezialidade asko daude, saltoak, jaurtiketak, laizterketak, eta orain norbera hasten da entrenatzen bere espezialidadearen arabera. Gero, esan bezala, alik eta emaitzarik hoberena lortu ahal izateko bere espezialidadean, bere frogan. Orokorrean ez eta urte gutxi dela mazuen klub bat izan, Nafarroan finkatuta dagoen klub bat dela esango zenuke? Nik uste du Gana taldea ezaguna dela, atletismo munduan ezaguna dela, lehen esan bezala pasaden urtean klub hoberena izendatu zuten eta saria lortu zuen Gana taldeak. Eta nik uste dut
ez da beste klubak bezain beste handia edo ez du hainbeste jendea, baina lehen esan bezala, nik uste dut, etxekoa garela, iruñatarrak, nafartarrak gara, ez dugu, bueno, kanpoko jendea, baina horrela izateko, bai, nik esango nukeia Nafarroa mailan eta Iruña mailan, ezaguna garela, ja gure tokia egiten ari garela. Eta kluba hazteko proiektu hori daukazute edo zabaltzeko, igual instalazio propioak lortu edo hazi korrikalarietan edo? Bai, egia da, lehen esan bezala, hainbat txapelketetan parte hartzeko gutxiengo eskakizuna lortu bagenuen ere, gehiago lortzea helburua izanen zen. Hau da, veteranoen kategorian emakumezko klasifikatu baginen, gizoneskoak ere parte hartzea. Baina horretarako behar da dirua, egia da, kanpora joan nahi baduzu parte hartzera, horrek badu koste ekonomikoa. Orduan, patrozinadoreak edo sponsor beharko genituzke, horrekin ere, jende gehiago parte hartzen aldu, gauza gehiago egiten alduzu, eta monitoreak ere, kluba zabaltzen ari den neurrian edo heinean, monitoreak ere, entrenatzaileak ere behar dira. Entrenatzaileak formatzeko ere dirua behar da. Orduan, dena da kate bat. Gaur egun ikuste dut, gure lehen esan bezala tokia badugula, zabaltzen ari den eta ospea hartzen ari den kluba dela, gana, baina oraingoz bidean gaude. Eta bide hori egiteko behar da jendea, behar da atletak, behar dira entrenatzaileak eta behar da oinarri ekonomikoa. Eta horretarako, beti ari gara, hori, sponsorrak edo patrozinatuko diguten, patrozinioa emango diguten, norbaiten bila. Non ikusten dituz egongo direla klubaren erronka nagusiak hemendik urte batzutara? Erronka nagusiak nik uste dut izango direla jarraitzea gauden moduan, eta hau da, nola lehen esan dudan bigarren mailako kluben arteko txapelketan parte hartu genuela, hor jarraitzea, egunen batean posible balitz ez bigarren mailako txapelketan, baizik eta lehenengo mailako txapelketan, eta orain pixka bat urrun badago ere posiblea da. Gure atletek gero eta marka hobeak lortzen dute, gero eta hala da, entrenatzen ari zaren heinean, zure emaitzak, zure markak hori da, gero eta hobeak dira, eta ja norberak ere individualki batzuk joan dira Espainiako txapelketetara, hori oso ongi dagoela. Mila esker Kamino gaur etortzeagatik, espero dugu dena ondo joatea kurtso honetan eta lehiaketetan zortiriko beren edukitzea, ea posible duzuten marka oso onak lortzea, eta beste nobetetan etorri nahi baduzu pixkat ere... Niri gustatuko litzaidake urrengo urtean garai honetan, nola orain dela 2 urte egon ginen, orain gaude, urrengo urtean hemen egon ahal izatea gure lorpenak kontatzeko gustatuko litzaidake, seguro lorpen handiak izango ditugula. Espero dugu hala izatea, mila esker. Venga, zeuei.